Bueno, azken batean, ni badakigu, oraindik asko farta jakula urte bat, ez? Gure konpromisoa betetzeko atletikaz, egunetik ogoeta bostena da hori, asko da. Bueno, ez dakin gu beti pinten dugu atletien interesa goitik, eta ez dakin nor baiten interesa badago, ez gurea, ba olako gauzak ateatzeko, ez? Bueno, nik esango nuke, o lengunean Mendilibarreri entzun eutzen deklarazio batzuk egiten bere renovazioari buruz. Ja esan zuen, bueno, hirugarren ez kontestauko dut, eta ni uste dut, bere aingo dut, nire aingo dut bere erantzuna, eta hirugarren ez kontestauko dut, eta azkena izango da. Berak ere azkena esan zuen izango zela, zuen permisokin azkena izango da. Gaur ezin dugu, hauteskundea buruan egon, hainbeste demora falta da eta etorriko da, ez? Argi dauko da dana da, tranquil egon behar garela, ze atletiren bazkideak hartuko dabe beti lez erabakia eta seguramente dauden opzioetik, ba, onen hartuko dabela, edo behintzak eurek usten dabeen onena. Horregatik lasai egon behar gara, badakigu 2019a helduko dela, eta ez dakit zagaiteitako egun sensazioak harinago jakiteko dana, ez? Jakinda, helduko dela situazioa, eta situazioa heltzen denean, ba, erabakiak hartuko dugula, ez? Nik behintzat uste dut ez dela ona, ni oin bueltak ematea horri, bai biharko etxiko partidari, bai egoerari, bai Deportivo Athletic eta beste arlo batengatik bueltak emotea, segura responsabilitatea eta ez hauteskundeei.